Inoiz pentsatu alduzue arteak errealitatea aldatzekela? Eta ez dut esan nahi metaforikokie, benetan literalki aldatu. Bagol, idea hori azken muturreraino eraman zuten bi tipoen historio zineztetzainen antzartuko gara, William S. Burroughs eta Brion Gysin. Hortxe daukazuen, hori da abia puntua. Nola da posible bi persona hain garrantzitsuak izatea, eta aldi berean ia inorrek ez ezagutzea? Misterio galanta, ez da? Bueno, saiatuko gara misterio hori pizka bat argitzen, eta ikusiko duzue, hain arrastoa uste baino askoz gertuago dagoela. Goazen bada, harira. Noitzuk ziren ba, itzaleko eragile hauek. Eta are garrantzitsuagoa, zergatik arraio da haien ondarea hain handia, jende gehienak haien izenak sekula entzunez baditu. Begira, hemen ditugu biak. Alde batetik Burroughs, familia aberatzekoa, Harvardzen ikasia, baina bizitza osoa arauetatik kanpo eman zuena heroinazale eta kontrakulturaren ikono bihurtuta. Eta bestetik Gysin. Artista bat, baina denetarik egin zuena, margolario, idazle, berritzaile, Kanadatik isek joan eta munduan zehar mistismoaren bila ebilizena. Ura eta olio ziruditen, baina talka egiteko zorian zeuden. Izan ere, elkartu aurretik bakoitzak bere ibilbide pertsonala izan zuen. Eta esan beharra dago, biak nahiko basatiak izan zirela. Haien historio individualak ezagutzea, gakoa da gero elkarrekin sortuko zuten leherketa ulertzeko. Beraz, Burroughs. Tipo hau dirutza baten oinordeko zen, badakizue Burrough kalkulagailuen familiakoa. Baina bere bizitza, inferno bat izan zen. Heroinarekin borroka amaigabean, osasun mentaleko arazoekin eta gertaera lasgarri batekin. Mexiko irrian moskortuta William Tell joko tonto batean bere maztea hil zuen tiro batez. Tragedia horrek eta Naked Lunch bezalako liburu skandalagarriek idazle madarikatu bihurtu zuten. Eta Gysin? Gysin beste mundu batekoa zen, artista polifazetikoa, etengabe zerbaiten bila zebilena. Kanadako bere jaioterria gorroto zuen, surrealistek taldetik bota zuten Parisen, eta azkenean Marrokon aurkitu zuen bere lekua, jaiauka musikaren erritmo hipnotikoetan. Hain sartuta zegoen magiaren munduan, esen sinestita bait zegoen, madarikazio baten ondorioz galdu zuela tangerren zuen jatetzea, pensa. Eta orduan, Paris, Beat Hotel famatua. Bi bilbide horiek, bi mundu horiek bat egin zuten. Ez zen elkar ezagutzen zuten lehen aldia, baina oraingoan txinpartaz sortu zen. Eta topaketa horretatik ideia errabat erradikal bat jaio zen. Hirugarren adimena deitut zioten. Kontzeptua funtzean hau da. Bi pertsona sortzaile elkartzen direnean, bien batura baino zerbait gehiago sortzen da. Entitate berri bat, adimen berri bat, bere bizitza propioa duena. Jada ez dira Burroughs eta Gysin, hirugarren adimena da. Eta hau entzun, Burroughsek Gysin buruz esandakoa. Jakin behar duzue Burroughs tipo garratzatzela, oso zinikoa, ia inor errespetatzen ez zuena. Berak hori esatea, erakusten du haien arteko lotula ez zela lankidetza soia. Errespetu sakona zegoen, miresmena, konexio berezia zen, benetan. Ongi! Eta zer demontre sortu zuen hirugarren adimen horrek? Begira, errealitatea bera jakeatzeko edo manipulatzeko diseinatutako teknika sorta bat. Eta adi, aintzate ziren arte jolasak. Ez, benetako praktika magikoak ziren. Esaldi honek, primeran laburbiltzen du haien filosofia osoa. Ez zieten interesatzen errealitatea deskribatzea, errealitatean pitzadurak sortzea baizik. Pitzadura horietatik haien ustez etorkizuna ikusi zitekeen, edo are gehiago aldatu. Eta ona hemen haien tresnarik ospetsuena, cut-up teknika. Dirudienez, Gysinek kasualitatez aurkitu zuen, eta Burroughsek mundu osora zabaldu. Oso erraza da, hartu edozein tekstu, moztu zatietan eta nahastu. Baina sortzen diren kombinazio berriek, askotan esanai harrigarriak eta eskutuek azaleratzen dituzte. Ia magia balitze bezala. Baina kutapa, hasiera baino ez zen, haien tresna kutxa magikoa bete eta zegoen tramankulu arraroz. Bazuten amets makina izeneto gailu bat, argi jokoen bidez aluzinazioak eragiten zituena, edo playback teknika, audiograbazioak erabiliz tokietan eragiteko. Adibidez, gustako ez zuten kafetegi bat izteko madarikazioa giza. Zinestezina da, haientzat artea, teknologia eta magia gauza bera ziren. Pentsa dezakezue bi tipo ero beren esperimentuekin, baina kontua da, haien eragina sekulakoa izan da.
Nola de Montre iritsi ziren ideia hain bitxiak, gure kulturan hain barneratuta egotera. Begiratu denbora lerro honi. Sesuntetan, Beatlesek beren disko ikonikoaren azalean jartzen dute burros. Zazpietan, David Bowie K-top teknika erabiltzen hasten da bere letra mitikoak sortzeko. Urrunetan, bere ideiak kaosaren magia izeneko korriente esoteriko modernoaren oinarri bihurtzen dira. Eta geronetan, Kurt Cobain bezalako musikari batek berarekin kolaboratzen du. Uina geldi ezina zen. Eta hemen dago gako guztia. Hau da, ulertu behar dugun gauzarik garrantzitsuena. Burroughs eta gizentzat, hau guztia ez zen metafora bat. Ez zen artea egiteko modu polit bat. Ez, haiek benetan sinesten zuten, errealitatearen oinarrizko egitura bera mozteko eta aldatzeko modu bat aurkitu zutela. Artea sorginkeria zen. Beraz, galdera honekin utziko zaituztet. Azken finean, agian Burroughs eta gizenen istorioa horixe da. Sormenaren eta magiaren arteko muga hori existitzen ez dela erakusten digun abentura bat. Agian biak gauza bera dira, izen desberdinekin deituta. Zer iruditen zaizue? Pentsatzeko ematen du, ezta?